cantante. Y ahora me hermano, como lo sé, no me sube esta posición a vez. Cuando encontré tu HC mundial, se ha dado el sufrimiento a vos. Bato, pero no se ha pedido esa la voz. Beste batzuk, gaixotasuna gaitik, ospitalean edo etxien dauzelako. Beste batzuk, kartzeletan. Batez ere, euskal presoak, badakizue zigor, dobli edekelako. Kartzelak, beretan, urruti bitzen dutzez. Eta baite, zelan askutu gara, mediterranean ziren, Europa heltzeko aleginetan dabizinekin, eta abar, eta abar. Danontzat da, dukamendekogun posa eta alaitasun pixka bat edu da izela. Beste alde batetik, Martina herri euskaldun lez agertzeatu. Martina zemei, herri euskaldun lez agertzeatu. Eta badakizu edano, euskaldun lezeteko euskera aguen erabili behar dela. Buena tarde, Fajer.